Indartsu itzuli da Laudioko jaietako kuadrilen eguna. 500 lagun baino gehiago elkartu ziren Aldai plazako herri bazkarian, eta Laudio Got Talent ekimena egin zuten ondoren. Tradizioari jarraituz, Zoroak Extreme jarduerak bete egin zuen zezen plaza. Ariketa, gazteak batukadarekin kale jiran abiatu ziren arte. Umeek aparfesta izan zuten Laudioalden, besteak beste, Seiborren emanaldiarekin batera. Edadetuentzako berriz, Puro Relajoren kontzertua egon zen Alberto Azero plazan. Hala ere, kale kontzertu ugari ikusteko aukera egon zen herrian barrena. Aiaraldeko Plankton eta Esnepotak taldeak kasu. Gauean aldiz, La Pegatina eta Dupla taldeak oholtzaratu ziren herriko gune ezberdinetan.